Zer dan Bazara? Bazara, euskera eta gure identitatea bultzatzeko. Ikastolan dugun egitasmoa da. Aurreko urtean, urte hasieran baserrira joan ginen eta bertan urtean zehar egingo dituen proiektuak preparatu ginen. Gero joan ginen Oionera eta han ezautu ginen beste egoera, euskararen beste egoera bat, zala oso diferentia. Oskuen han zenbat kosto jakien ikastolia sortzia. Eta auki ginen esperientzia bertako hiru gizon nagusi batzukin beraien esperientzia kontatzeko. Hortaz gain be, ibili ginen korrikan inguruan aurkezpenak itzen, ipuina kontatzen, LH-ko ikasle batzuei. Sartu nintzen Bazaran, sentitzen azelako euskalduna eta gure nabelako zerbait euskeran alde, arizmendi barruan edo, zeo zeitxia behintzat. Konturatu naz, ikastola barruan asko ume gehienak erderaz itzen dagoela, orduan aukera bat da bertan euskera bultzatzeko eta euskalduna garela erakusteko. Ikastola da garenez, behintzat desberdintasun hori daukagu, ez? Gu euskaran inguruan aritzen gare, eta gainera daukagu aukeria klasetik kanpo irterak itxeko, beste egunekoekin harremanetan egoteko, bilerak eta ekintza ugari, oso esperientzia hona da Bazara. Etorri Bazarara! Aran maratza zara Ataradana, ataraba plazara Lana dala zama, gara baratza zara Ataralana, ataraba plazara